Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztioi, Eneko Mai, zer moduz gabiltza? Egun on, Goiuri, ba ni oso ondo. Oso. Egun on bai, ba primeran ni ere. Oso ondo, primeran. Nondik hasiko gara gaur? Ba, beida, hortaz pixka bat arraro etorri naiz. Gaur amaieratik hasi nahi dut. Bueno, bai, arraro, arraro. <laughs> Hori da, postrearekin, ez da, Mai? Ara bestea. A ber, zein nahi duzue? Pantxineta, elatua, intxaurrak. <laughs> Nik aukeran intxaurrak, zalantzarik gabe. Goiuri, baldaukazu intxaur euskailuren bat. Venga, noski, hementxe daukat zuretzako, Eneko, prestatuta. Hara, postre ederra hasteko, eh? Mila esker intxaur auskailuagatik, Txaikoski jauna. Bai, txasko, ni jarri dizute, ez du Txaikoski jarri, baina venga, bai. Bueno, bueno. Piotr Ilich Txaikoski 1893ko azaroaren 6an hil zen San Petersburgon munduko musikari ospetsuenetakotzat hartzen da errusiar konpositore hau. Baleterako egin zituen lanak dira ezagunenak. Beltxargen aintzira, Loti ederra eta Intxaur euskailua, besteak beste. Halaber, opera, orkestrako musika eta 7 sinfonia landu zituen. A ber, a ber, a ber, beltxargak aipatu dituzu, Eneko, beltxarga jangarria da. Postrearen ondoren haragi pixka bat ondo etorriko zaigu, ezta? Mai, mesedez, ez, beltxarga ez da jangarria. Baina hegazti bat da. Bai, hegazti guztiak ez dira jangarriak, Mai, adibidez. Beltxarga ezin duzu jan, pelikanoa ezin duzu jan, pinguinoa ezin duzu jan. Edo arranoa ezin da jan. Ba, ingelesez bai, haien diska guztiak irentsi ditut nik, The Eagles. Ederra lotura. Asko gustatu zait lotura, eh? Ondo ekarria, Mai. 1948an jaio zen Detroiten Glenn Frey estatubatuar musikari, abeslari eta aktorea. Eagles taldearen kide sortzailea. The Eagles, Glenn Freyen taldea, 1970eko hamarkadako musika talderik arrakastatsuenetariko bat izan zen. Baina galdera bat, Mai, The Eaglesen albumak irentsi ondoren siesta egiten zenuen, ezta? <laughs> Bai, noski, Hotel Californian. Buah, hau oraingoa txiste txarra izan da, Bai, bai. Uste dut hobea dela menua berriro aztertzea eta zerbait arinagoa hartzea. Arinagoa, adibidez, itsas karramarro airea edo Bruselako aza haize aparra. Ba, azken hau gustatu egin zait. Belgikako haizeak ekarrita goazen Adolf Saxekin. Adolf Sax, saxofoiaren asmatzailea. Hori da, 1814an gaurko egunez jaio zen Dinanten, Belgikan, Adolf Sax musika tresnen egilea eta saxofoien asmatzailea. Funtsean, Adolf Saxek bere izena eman die lau instrumentu familia nagusiri. Saxo-tronpetak, saxo-tronbak, saxo-tubak eta saxofoiak. Hau da lehen aldia egile batek ez duela instrumentu bakar batean, ez dela bakar batean, zentratu, instrumentu familia oso batean baizik. Eta horregatik gaur saxofoiaren munduko eguna ospatzen da haren omenez. Aizue, ez Goiuri, ba, txangurro aire horrek ere itxura ona zuen, eh? Ez al dugu Adolf Sachs bat kantauri itsasoan, ze? Nola ez dugu izango ba Eugenio Etxebarria. 1920an jaio zen Diman Eugenio Etxebarria arroita, albokari eta albokagile bizkaitarra. Batzuen hitzetan, Eugenio azken albokari tradizionala izan da. Izan ere, arlo honetan Alejo Etxezarraga herrikidearekin batera Etxebarriaren lana oso nabarmentzekoa izan da. Alboka jotzen Jose Mari Bilbao eta Leon Artaberekin ikasi zuen, bai eta musika tresna hauek egiteari ekin ere. Gaur egungo albokariekin ere harremana izan zuen, Juan Mari Beltran eta Ibon Koteronekin besteak beste. Akaso gaurko eguna albokaren munduko eguna ere izendatu beharko genuke, ezta? Aizue, menua atzerantz irakurtzen jarraituko dugu? Ze nahi duzu orain? A ber, jan nazazu edo edan nazazu dion kartel txiki bat duen ezer baldugu <laughs> Alicia lurralde miresgarrien bezala. Ba, ezagutzen dut nik norbait bere antzerki ibilbidea Phoenixen hasi zuena Alicia lurralde miresgarriaren obran, eta bi Oscar irabazi zituena gainera, bat La La Landekin eta bestea Poor Thingsekin. Egia, 1988an jaio zen Arizonan Emma Stone handia. Norbaitek esan zuen behin aktore handiek ez dituzte filmak bakarrik egiten. Emma Stonek 2025eko irailean Film Workers for Palestineekin konpromiso ireki bat sinatu zuen Palestinako herriaren aurkako genozidioan eta apartheidan parte hartzen duten Israelgo zinema erakundeekin ez lan egiteko konpromisoa hartuz. Orduan Emma Stone handia da zalantzarik gabe. Aizu, eta zer daukagu gaurko alderantzizko menu hau amaitzeko? Ba, noski, lehenengo platera. Claro. <laughs> Eta ze platera. 50 urte betetzen dira gaur Sex Pistols taldeak Erresuma Batuko lehen kontzertua eman zuenetik Londresko St. Martin's School of the Arts-en. Hala da, 1975eko gaurko egunean Sex Pistols taldeak bere lehen kontzertua eman zuen. Taldea hasi berria bazen ere, 20 minutuz bakarrik jo zuten borroka bat piztu zelako. Hurrengoa Bazooka Joe taldeak jo beharko luke. Antza denez, Sex Pistolek talde horrengatik mailegatutako amplifikadoreak mugara eraman zituen eta harik eta Danny Keilman, Bazooka Joe taldeko gitarristak, suntsituko zirelakoan, ba, argindarra moztu zuen kontzertuaren erdian eta borroka bat piztu zen haren eta Johnny Rotten, abeslariaren artean eszenatoki gainean gainera eta borroka, ba, bueno, eszenatokitik, atzean jarraitu zuen. Ta beste gustia punk historia da. Lotsagabeak. Baina badakizu zer, ezin dugula hasi horrela borroka batekin. Ez zait gustatzen. Aperitiboak baditugu, ez dakit. A ber, Simon and Garfunkel entzuteko aitzakiaren bat adibidez? Ba, nola ez, Goiuri, 1931an jaio zen Berlinen Mike Nichols zinemagilea. Ah, bueno. Mike Nicholsek zuzendari onenaren Oscar saria irabazi zuen The Graduate filmarengatik. Eta hara, Jack, nor entzun dezakegu filmaren soinu bandan? Onenak zarete, Simon and Garfunkel. To Scarborough Fair. Aizue, eta norentzat dira gure mahaian dauden plater hauek? Gonbidatuak ditugu ala? Ezinbesteko gonbidatuak. Amaia Elizagoien kontalaria gurekin egongo da ipuingarria izango da ekimenaren 5. edizioa aurkezteko. Unai Elordiren bisita ere izango dugu Israelek errekonozimendu faziala palestinarren aurka nola erabiltzen duen ezagutzeko. Eta gainera pop kulturaren ikonografia katolikoak izan duen gorakada hitz egingo dugu baita. Ba, orain bai, menu osoa amaieratik hasierara dastatu ondoren, hasteko moduan gaude. Argi dago orain zer eskatu behar dugun, ezta? Noski, kafea, bi katilu gainera. <laughs> Egun on dastatze menu zaleok azaroak 6 ditu eta osteguna da. Ongi etorri bigarren kafera. Zuekin, Mai Gorostiaga Pozo. Egun on guztioi, ederra menua, eh? Eta zuekin, Eneko Iturbe Otamendi, egun on. Egun on, egun on. Ni Goiuri Zaizarandia nauzue, eta zuen galderak erantzuteko prest nago, ze txatean dagoeneko ikusi dut asko interesatzen zaidan galdera bat. Ongi etorri, bigarren kafera. Ongi etorri guztioi bigarren kafera, bigarren kafearen 1073. saiora, azaroak 6 ditu, gu hemen hiru gara eta txatean esan dute, zuek zarete hiru jogurines. Ba, halaxe gara, bai, halaxe gara, zalantzarik gabe. Eta hau agian ez da abestirik aproposena maite dutak elkarbanatzeko, agian haserrera garamatza gehiago, baina badakizue guk egunero irratsaioa horrela hasten dugula maite dut batekin, beraz, bueno, batekin ez, banarekin. Beraz, bai, Eneko zein hasiko da? Prest duzue? Ni prest, bai. Ah, ba, bota. Hasteko izugarri maite dut musika hau, eh? Horrelako heavy metal klasiko, <laughs> izugarria niretzat goiz hasteko. Beida, ba, nik maite dut, bueno, egun hauetan, aste honetan, irakurri eta albiste bat, eta izugarri maite ditut. Dakizuen bezala, Ama Lulur obra, antzezlana, azken emanaldian eman genuen Bendukilo Kobazulo barruan. Guretzat zan opari izugarri bat. Hor barruan eskaini gure obra. Ba, zer eta aste honetan irakurriet, ba, Mendukilo Kobazuloak Espainiako turismo kobazuloen bikaintasunerako 4. akte saria jaso du. Epa! Así que bai, Euskal Herri maitu horrelako altxorrak, eta izugarri maite du gainera Mendukilo ekipoa, Amaia Gobillar eta konpainia, ez dakit pozten naiz pilo bat, porque badakit, ze lan egiten dute, ze maitasunarekin, ze mimoarekin, ikastetxe joten dira goizero, edozein momentuan, atenditzen zaituzte ikusteko edozein gauza, galdera guztik, ez dakit, troglobioak, estalaktitak, estalagmitak, eta hainbesteko, ez dakit, asko ikasi dut, kobazulo. hauei buruz beraiei esker, beraz ba maite zaituztet izugarri Mendukilo kobazuloa. Ze polita da besteen, ba, zoriontasunarekin gu ere zoriontsu jartzen garenean, hori oso sentsazio polita da ikusten duzunean, ba, asko maite duzun, ez dakit, euskal artista bati sari bat eman diotela ez dakit non, edo orain, ba, Forke sarietara izendatu dutela Soroiz, Maspalomasen egindako lanagatik, eta niri oso hunkigarria iruditzen zait ikustea nola jendeak, ba, agian, kasu honetan Maik oso ondo ezagutzen du Mendukilo, ez? Baina adibidez, nik Soroiz ez dut aurrez aurre ezagutzen, ez da nere laguna, ez da nere familiako kidea, eta hala ere poztu naiz, ba, laguna izango balitz bezala, ez? Eta hori oso polita da. Bueno, hemen, egin dute galdera bat oso serioa, eh? Ta galdera da, ea noiz hasi behar dut gabonetako jertsea janzten. Ba, gabonetan, ez da, ni... Eneko. Ez dut uste, porque atzo egon nintzen supermerkatun eta ja, ez dakit, turroiak Halloweeneko arropak, osea, ez dakit, uste du ja koloniak daudela, otsailak 14erako, eta udaberri badala El Corte Inglesen. Bai, a ber, baina, a ber, kontua da gabonetako, ba, apaingarri hauekin, soilik gabonetan jartzen badituzu, ba, oso egun gutxi direla. Orduan, ba, ez dakit, etxean zuhaitza ere jarri nahi baldin baduzu ezin duzu jarri, abenduaren 20an, ze gero urtarrilaren 6an ja kendu egin behar duzu, ba, lehenago jarri behar da. Bueno, ni ez nago horren alde. Ah, Niregatik gabonak dira, ba, bueno, egun jakin batzuk eta ez dira ja lehenago prestaketak ez dira hasi behar. Dena dela. Niregatikan, abenduak 20an jarri eta ja urtarriak, ba, ez dakit, 6-7rako ja denak kendu. Bai, Gorka, ba, entzun duzu, abenduaren 20 arte eduki gordeta jertxea. Pena bada, Dena dela, barkatu, baina niretzat kontzeptu kuriosoa da gabonetako jertxea. Ez da harizko jertxea edo neguko jertxea, ez da, orduan horrek zer esan digu, apaingarriko, Bai, noski edukiko ditu. Zuhaitzen bat eduki beharko duela, Tema horrekin, No, noski baietz, eta ziur gorria edo berdea dela. Bai. Hemen dena asmatuta dago, bai. Eta zuk, Eneko, zer maite duzu? Badakit gabonak ez dituzula maite, konturatu naiz oraintxe bertan, baina horrez gain, zer maite duzu? Ba, bueno, ostegunero, ba, ostegunak maite ditut. Ara. Ze ni, bueno, aurreko batean azaldu nuen, ba, ostegunetan, ba, pintxo potera joten naizela, eta, bueno, asteburu agertu ikusten dudala, eta alde batetik, osteguna maite ditut, eta bestetik, bihar, ba, aspaldiko partez kontzertu txiki bat ikustera noa. Hau da, toki txiki baten, itxia, eta seguraski ez gera, 40 pertsona baino gehiago egongo, baina hala ere, ni, ba, bueno, maite ditut holako kontzertuak ze, bueno, gehien, orain azken aldian ohituta gaude, ba, toki irekietan edo makrokontzertuak ikustea edo, ba, bueno, sare sozialetan baita makrokontzertu kontzeptu bera ere, ba, horretaz aritzea, eta ba, nik maite ditut holako kontzertu txikiak, ba, askotan, ba, ez dutela oso handi izan behar, handi izateko. Asko gustatzen zait hori. Garbi zeon beak ere berdina nizula, kontuatzeko gaina non jantziten muturra. Garbi zeon beak ere berdina nizula, kontuatzeko gaina non jantziten muturra. Ai, oi, ai, ze mutil koxkorra. Ai, oi. Aizu, eta dagoeneko iritsi denez, ba, berari ere bere maite duta galdetu beharko diogu. Egun on, Unai Elordi Hidalgo. Egun on. Zuk zer maite duzu? Ba, nahi dunan, nahi dudanean, nahi duena egitea. Baino, esan nahi dut, esan nahi dut. Bai. Besteentzako zerbait ona denean. Bai, gaur, etorri naiz, nire alaba uztetik, egin dut mindfulness pixka bat, hau da, arbolak, ez, begiratzen hasi naiz, ikusten, gelditu naiz ni, eta ikusi nola mugitu dan mundua, eta oso ondo sentitu naiz, ezta? Eta kotxean nentorrela, esan dut, daukat gogoa zerbait egiteko, ze bigarren kafea beti oso ondo portatzen da nerekin. Bai. Eta orduan, sartu naiz pasteleria batetara, eta ekarri ditut opilak. <gasps> Eta hori maite dut. Nere, ez dakit, nere kariñoa emateko era bat, edo nere maitasuna espresatzeko era bat izan daiteke, ez? Egun batean, ez dut esaten beti, ba, horrelako gauzak egiteko, zuri ilusio egiten dizkizuten gauzak, ez? eta jendeak sorpresa harrapatuko dituen gauzak egitea. Eta ya está, ez dauka gehiago. Ez dauka ezer profundoagorik, ez sakonagorik, ez ezer ez hori da. Bakarrik. Orduan, hor ikusten ditudan opil horiek guretzako dira. Ez dira nere ez da nere Ez da zure urtebetetzea. Ez dauka ez zerikusirik ezerrekin. Buah, zoragarria iruditzen zait hori. Okurritu zait hori egitea momentu hortan esan dut, bai egin ingo dut. Nik uste dut ondo dagoela. Perfecto. Ze handi dia gauza txikik, eh? Bai, zoragarria. Kantuen bidez ulertu gure mundu hau, munduak gu ulertzen ez gintuenean, etorkizuna ginenean, erreza zirudien, erreza zirudien dena. Ba, ni falta naiz, nere maite dut elkarbanatzeko zuekin, eta bi ditut. Bat da serioa eta bestea ez, eta serioarekin hasiko naiz. Maite ditut orokorrean emakumeen etxeak. Sekulako lana egiten dute Euskal Herrian badauzkagu ja mordoxka bat, ez? Batzuk berri berriak, besteak ja urte luzeko lana daramatenak, baina maite ditut. Zergatik ekartzen dudan gaur hona gai hau? Ba, nere lagun batek baduelako arazo bat gizon batekin. Eta ba, arazo hori lanean daukate. Eta lanean enpresak nere lagunari ez dio lagundu. Nere laguna joan da ertzaintzarengana eta ertzaintzak ez dio lagundu. Eta ze gertatu da? Ba, erabaki zuela atzo beste lagun baten gomendioz, ba, Donostiako emakumearen etxera joatea eta Donostiako emakumeen etxean bai laguntza eskaini diotela. Beraz, ba, ziur naiz jende askok pentsatzen duela bere herrian edo ikusten duenean horrelako eraikin bat polita eta jartzen duena emakumeen etxea pentsatuko duela. Pff, orain ere ari dira dirua, horrelako tontakerietan gastatzen. Ba, jakin dezazuela ez direla tontakeriak eta behar beharrezko babeslekuak direla. Zirudien, erraza zirudien, erraza zirudien, erraza zirudien. Baina badakizue, nik Louvre ez badut aipatzen, ez dudala Berriz ere, Goiuri. Bai, berriz ere. Ez dudala lasai lo egiten, eta gaur, ba, nere maite dut, ba, pixka bat giroa lasaitzeko, ze, ba, aurretik aipatutakoa agian intentsoa izan daiteke, ba, pixkat giro alaiago batean kontatu nahi dizuet, entzungo zenuten honezkero, baino sekulako grazia egin dit. Ba, Louvreko wifiaren pasahitza. Bai, ikusi dut. Zuk ikusi duzu, Elordi. Louvre zen. Louvreceko sistemaren pasahitza zen Louvre, hau da, izugarria iruditzen zait. Itxoin, itxoin. Wifi, osea, gonbidatuen wifia? Ez, ez. Itxita zegoena. Ez, itxita zegoena. Itxita Bai. zegoena, Bai. Louvreceko sarera sartzeko Hoi da, Louvreceko sarera Hori bai dela arriskutsua, bai. Oso arriskutsua, eta claro, kontua da, ba, orain, badakizue lapurretak egon zirela, eta eske izugarria iruditzen zait, eta orduan, ba, orain ari direla ikertzen dena, eta bai, ikertu behar dute hori ere bai, eta da, osea, ez wifiarena soilik, bideovigilantzia sistemaren kontraseina zela Louvre. Ze ona. Eta orduan, claro, eske, a ber, hasieratik esan dut nik honek pelikula bateko, ba, gidoia dirudiela, ez? Egun argiz joan dira lapurrak, sartu dira leiho batetik, eraman dituzte bitxiak, eta desagertu dira, ez? Eta gero agertu da han polizia bat, inspektore bat, ba, pixka bat, aktore baten antza duena, eta orain, ba, Louvre dela kontraseina. Gauza bat esan behar dizuet. Hori oso erreza da orduan hackeatzeko, zu konektatzen zea Louvreceko sarera, ikusten duzu lista batean ze IP desberdin dauden, ikusten duzu zeintzuk daukaten CCTV baten, Mac bat, eta zuzenean dakizu nora sartu. Hau da, tori etxeko giltza, Sartu lasai. Azkenean, oso ondo dago hori, bai. Kurioso, bueno, nik irakurri eta honetan George Clooneyk egin nahi duela pelikula bat zea honi buruz, eta nik gomendio bat eman nahi diot, Georgei gidoia idazteko mesedez Goiuriri deitu. Hori da. Eta gauza batekin amaitu nahi dut, ze jendea orain ari da barrez, ez? Nola da posible Louvren pasahitza hau izatea, nik aitortu behar dizuet, egon naizela lanarengatik edo beste arrazoi batzuengatik, ba, euskal instituzio batzuetan baita ere, ba, datuak eta babesean egon beharko luketen hainbat eraikinetan, eta batzuetan pasahitzak horrelakoxeak dira, eh? Joaten zara, ez dut esan nahi horrela denik, baino izan daiteke joatea aldundira eta kontraseina izatea aldundia. Eta teknologiarekin zerikusia duen maite dut honekin joango gara teknologiaren inguruan hitz egitera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Don't worry man, you get scared. Whatever happened to your heroes, you can be free. You come and get a shower, please. Start to stink, start to stink. Errusiak Ukraina berreraikitzea ordaindu behar duela errepikatu duzu. Israelek Gaza berreraikitzea ordaindu behar al du, ia zerrenda osoa suntsitu duelako? Galdera hori egin zuen Gabriel Nunziatik kazetari italiarrak urrian Europako batzordeko bozeramaile baten prentsaurrekoan. Eta ze gertatu da? Ba lanetik bota dutela. Kaleratu egin duela Nova albiste agentziak. Antza denez, galdera lekuz kanpo zegoen. Antza denez, genozidio bati, genozidioa deitzea gaizki dagoelako atera kontuak. Ba, guk ez, guk Israelek egiten duen sarraskiaz hitz egiten jarraitu nahi dugu. Baina gaur teknologia ikuspuntutik jorratuko dugu gaia. Adibidez, nola erabiltzen du Israelek aurpegi errekonozimendua herritar palestinarrak monitorizatzeko? Eta horretarako nola ez, Unai Elordi Hidalgo dago gurean eta berarentzat lehenengo galdera nola erabiltzen duen baino, galdera da erabiltzen duen ala ez. Erantzutea nahi duzu? Bai. Bai, ezta? Bale. Nik esango nuke oraindik hor dagoela, ez? 2023tik esango nuke dagoela martxan, nik uste dut erreferentzi bezala hartu zuela, telefonoz deitzen dut, barkatu. Eta justo aipatzen ateratzen. Bueno, kontua da, 2023tik bai egia dela hau erabiltzen ari dira, eta nik uste dut erreferentzia bezala hartu zutela Txinako aurpegi ezagutza sistema. Bai, eta askotan teknologiaz hitz egiten dugunean, ez, dena iruditzen zaigu dena oso ponposoa izan behar duela, ez, eta dena dabilela oso ondo, baina egia da, ba, segun ze eskuetan erabiltzen dian, ba, bai ikusten dela egin daitekela erabilera abusibo bat, eta batez ere erabilera oso doitu bat, esan nahi. Eta hau da, nahiz eta sistemak ez funtzionatu 100% batean, Israel zapaltzaile izateagatik, Palestinarekin azkenean berdin zaio sistemak ere faiatzea. Hau da, han bertan dauden segurtasuneko langile edo poliziak erabaki txar bat hartzen badu, ba, nolabait konfunditu egin delako, ez du hainbeste inporta. Eta hor dator pixkat, ez, sarraski hori edo abuso hori, ez da, nolabait, palestinoak, Cisjordanian batez ere daude egoera zalgorri batean, ez, azkenean, nik ez dakit gehiegi, ez, azkenean Mikel Ayestaran liburuak irakurtzen ditut eta pentsatzen dut badakitela zerbait Gazari buruz, ez? Eta orduan, nolabait, nire buruan egin dut horrelako mapa bat, bai, teknologia aldetik ze nolako erreza izan zitekeen, erreza behintzat, diseinua ez zela zaila izango, eta beste alde batetik, ba, nola dagoen dena organizatuta, ez? Esango nuke hitz gutxitan esanda, nolabait Cisjordania bai dagoela Inguratuta nolabait, ez? Israeleko muga daukan tokietan, kibutz desberdinetan, eta horren azkenean, bueno, palestinarrek apartheid egoera horrengatik, beti izan dituzte eskubide gutxiago, ezta? Orduan, nola bermatu dezakegu pertsona bat palestinarra edo israeldarra den? Bueno, jarri dezakezu mugan, ez? Zure identifikazio txartel bat erabiltzea horretarako, edo egin dezakezu sistema askoz gehiago automatizatu, bai? Eta gero automatizatu duzun sistema hori zure datu base erraldoi batekin erabili. Zer dauke oso ona aurpegi ezagutza sistema batek? Ba, kamera bat bakarrik jarrita jakin dezakezula benetan zein egon daitekeen atzetik. Hau da, nolabait, irudi batetik atera dezakezu bektore biometriko bat, hori izango zen pertsona horren identifikazio bat bezala, eta hori enparejatu dezakegu pertsona horietaz daukaten informazio guztiarekin, ezta? Orduan azkenean, Israelek erabili du kontrol sistema bat non era oso oso abusibo batean sortzen duen batetik, horrelako datu base biometriko erraldoi bat eta teknologia pertzeptibo horretatik preskriptibo batera pasatzen dira. Hau da, nik imaginatzen dudana, bai, ez naizelako sartu sistema horretan. Nik imaginatzen dudana, sistema horrek dauzkala bi alde, ezta? Alde bat da automatizatuta dagoena, eta beste aldea da poliziak hartzen duen erabakia. Bai? Eta hor badago prozesu bat non nolabait, aurpegi ezagutzarekin enparejatzen dugu mobimentu hau, eta azkenean, atera ditzazke eduki dituen antezedenteak, atera ditzazke, ze azkenean nahi duten egiten dute, bai? Orduan, antezedenteak ikusi dezakegu zenbat aldiz egon dan kartzela, zein dan bere etnia, zein dan bere erlijioa, ez? Eta kasu horietan nahiko importantea izaten den gauza bat. Beraz, hor erabaki dezake, polizia batek edo segurtasun langile batek, israeldarra denak, esatea zu ez zera pasako. Eta sistema konfunditu daiteke, bai? Baina kasu horietan niri iruditzen zait, baina hau berriro diot, polizia horren tokian jarriko banintz, esango nun, bueno, baina faiatzen badet ez dut ezer gertatzen, ez? Nahiago dut jende gehiago atxilotu edo jende gehiago sufriarazi, eta behintzat ez pasatzea palestinoa benetan Israelea merezi ez duenean, ez? Eta hor, hasten naiz konturatzen nola egiten duten adimen artifizialeko sistema perfektu bat guztiz doituta dagoelako, bai? Eta orain dator azkeneko trukoa. Sortzen dutena batetik, badago zati bat dela, ez? Hau sistema hau da, ez dakit ze Wolf izena du, bai? Eta ez dakit estatu Red bat, Wolf. Red Wolf izan daiteke, bai. Orduan, kamera sistema da Red Wolf, eta zibersegurtasunean erabiltzen da red eta blue koloreak erabiltzen dira, bai? Redak egiten dituzte exploitak edo sistema hackeoak egiten dituzte, eta blua saiatzen da konpontzen, bai? Eta horrela mantentzen dituzte ez segurtasun munduko legeak eta gauza horiek, ez? Irudi hori hartuta, batetik Red Wolf izango zen, kamera sistema eta aurpegitza ezagutza sistema eta informazio eskuratzea eta erabaki, ez, automatizatuak bistaratzeko, polizia edo segurtasun langileari, eta Blue Wolfek egingo zuena izango zen informazio hori pantailaratu eta gero hori, ez, poliziak esatea baietz edo ez. Baina hemen sartzen da gamifikazio edo, estrategia edo estrategia oso injustu bat, hau da, zu puntuak edo nolabait, ez, lanerako horrelako benefizio desberdinak lortzen ari zara, zuk zenbat eta hobeto lan egin. Eta kasu horretan oso erresa da kuantifikatzea zer dan zenbat eta hobeto lan egitea. Hau zenbat eta jende gehiago bidaltzen badezu, bueno, ba, kartzelara edo ez dakit kasu honetan zein izango zen, ez? Baina kasu horiekin sari desberdinak lortuko zituzten, beraz sortzen ari zarena da bai konpetitibitate internoa zure langile artean eta batez ere, desberdintasun txiki horiek importanteago sentiarazi eta horrela gehiago eskuratzea. Berez sistema perfekto bat da. Baino guztiz doituta eta guztiz, ez, giza eskubideen kontra dagoen zerbait da, baina nahi duten egiten dutenez, ba, iruditu zait, benetan interesgarria nola adimen artifizialeko edo ikusten baldin badago, eske honek dauka adimen artifiziala eta gaina aurpegi ezagutza, kontuz, ze bi aurpegi ezagutza daude, dago bat zuk kontzienteki egiten duzuna, ez, adibidez, zure mobila desblokeatzeko edo ordainketa bat egiteko edo toki bateko sarrera lortu ahal izateko, eta beste esan genezake dela pasiboa, bai Txinan eta bai Israelen erabiltzen dela, hau da, zuri kontsentimentu eskatu gabe egin dizutena, eta hori, zati hori da ilegala, eta bueno, egiten duten beste guztia, noski, ez? Baina bai egia dela, askotan, ez, hauek ez dila egunero ateratzen, eta horrelako gauzak gertatzen jarraituko dutela, eta bai iruditzen zaitela ere bai, ez, nolabait manifestatu behar direla eta esan behar direla, ez? Gainera irakurri dut, soldadu israeldar batzuek kontatu dutela, intzentiboak edo dituztela sistema horrekin, geroz eta jende gehiago identifikatu, orduan eta, ez dakit, puntuak, sariak, soldata igoera edo ez dakit nola, baino bai, saritu egiten dela, Hor dago gamifikazio estrategia. Eta hor ere, egin ditzakezu joku pila bat. Hau da, gamifikazio estrategia oso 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 errez bat da hasieran puntu asko ematea. Hau da, jendea jokuan sartzeko. Lehen, eta jarriko ditut, ez, orain, oso bizarroa emango du esango dudanak, ez, baina adibidez, lehenengo 10ak, bidaltzen baldin badituzu espetxera, ba, irabazten duzu hau, ez? eta orduan, eredu bat jartzearren, ez, Bookingen adibidez, Genius baldin bazea, Genius bat egitea oso erraza da. Eta orduan jendea engantzatu egiten da, eta hasten da Genius bi izaten, ez? Eta Genius bitik hirura gehiago dago. Baina Genius hirutik aurrera ja ez du merezi. Ze ez dago, ez daude gehiago, eta orduan ja hor gelditzen da, ez? Hor lortzen duzuna da jendea komentarioa jartzea. Ba, kasu honetan lortzen duzuna da era abusibo batean, poliziak, horri benetan sinesmena ematea beak bere benefizio propioa lortzeko, ez? Orduan, gamifikazio estrategia hori guztiz ilegala da, baina estilo horietako estrategiak ez dira horren zailak erabiltzeko. Eta orduan azkenean desberdintasun txiki horiek poliki-poliki jun ahala eta jasotzen dituzunean daukazun feedbacka laguntzen die beraiei ere geroz eta gehiago ajustatzen, ze azkenean sistema hauek garestiak dira. Ez dituzu bakarrik datu biometrikoak, gestionatu behar. Ere gestionatu behar duzu konputazio maila, hau da, pentsa, zenbat kamera egon daitezkeen, non, eta gero kamararen kolokazioa ere interesgarria da, zeren goran jartzen baldin badituzu zailagoa da, orduan nahiko erdi parean egongo dira, ikusgarria egongo dira. Baina nolabait, lortu nahi duzuna da, ez, denak guztiz kontrolatuta edukitzea, eta beraiek jakitea benetan ze egoera zaurgarrian dauden, ez? Eta hor bai iruditzen zaitela, ez, askotan irakurtzen dugu, ba, azkenean liburuetan, ez, daukazulako aukera han egoteko, ez daukazulako beti aukera han egon den jendearekin hitz egiteko, ba, liburuetan irakurtzen duzun, ez, apartheid sistema hori, nola teknologiarekin ere egiten duten, eta garbi asko esaten duten, eta galdetzen diozu adimen artifizial generatiboari, eta zuzen zuzenean esaten dizu gertatzen den dena, ez? Azkenean, nolabait esan nahi dut, ez dagoela, o ez duela ematen behintzat adimen artifiziala ere doituta dagoenik. horrelako gauzak ikusteko, ez? Agian igual DeepSeekek hori ez dizu esango, ez? Txinakoa delako. Kasu honetan, igual da, izango da Estatu Batuetako adimen artifizialak izaten dialako, baina oraindik ez dituzte moztu. Eta mm sensazioa denborarekin, hori ere Grokek egiten duen bezala, edo Elon Muski gustatzen zaion bezala, ez? Nolabait, muturreratzen eta bakarrik pertsona batzuei erakusten, eta hor badago asko esateko bai. Hemen aipatu duzun hitz klabeetako bat da, autorizazioa edo kontsentimentua, hau da, hau egiten da gabe, ez? Kamarak grabatzen zaitu eta egiten du zure aurpegiare hau ikerketa biometrikoa, zuk baimendu gabe, baino guk hau egiten dugu baimenduta, hau da, nik mugikorrean nere mugikorra desblokeatzen dut nere aurpegiarekin. Oinarrian sistema horixe da. Bai. Bueno, azkenean atzetik egongo zena desberdina izango zena, hau da, Applek jakin dezake zein den zure aurpegia, zein zaren zu, zein den zure DNI-a, baino ezin du jakin zure bankuko kontuko mugimendu guztiak, ezin ditu jakin zein den zure erlijioa, ez baldin badiozu zuk esaten, noski. Orduan, askotan, bueno, egia esan, ia eskatu gabe ere gauza asko ematen dizkiogu, ez? Baina azkenean zuk nolabait zerbait irakurri duzu, edo esan dizute zerbait irakurri duzula, zuk esan duzu baietz irakurri duzula, orduan zuk kontratu bat firmatzen ari zara momentu horretan, bai? Zuk zure, arima saltzen diozu deabruari, bai? Hori erabili ahal izateko, bai? Baina kontua da, ez, adimen, esan, aurpegi ezagutza pasibo horretan, zuri ez dizute galdetu. Eta hori Europan guztiz, guztiz, guztiz ilegala da. Orduan, ba hor ikusten dira ze desberdintasun dagoen, ez? Eta nola badagoen abusu hori eta jo, benetan, molestatzen dit pila bat. Hemen arriskutsua, bueno, hau bere hortan gertatzen ari dena noski arriskutsua dela, baino arriskutsua izan daiteke baita ere momentu hontan, nahiz eta ilegala izatea, ba, bueno, nola legeak ere aldatzen ari diren, teknologia garatzen ari den heinean, hau, ba, hemendik epe motzera edo epe ertainera azkenean baimentzea, ezta? Izan daiteke, eta nik esango nuke azkenean, gobernu bakoitzak edo independentea den edozein unitatek, beraien erabakiak hartu ditzazketela eta gero esango dute, ba, ez dakit, giza eskubideak existitzen dira, azkenean nahi dutena egingo dute, ez? Hau, behintzat nere buruan horrela sonatzen du, ez? Orduan bai ikusten dela, ba, badaudela zona independiente batzuk nun, beste batzuen babesarekin, ez? Egin ditzazketen, ez, gizakiaren kontrako horrelako, ez, delituak eta gainera lasai asko publikatu eta esan begira ze teknologia ona daukagun, ez? Eta hor esaten duzu, guau, ba ez, hori ez da era on bat, Kontrol bat egongo litzateke, baina oraindik ez dago adimen artifizialaren polizia, ez? Egongo da, ba ez dakit, egia esan, ez? Orain gaude momentu batean non adimen artifiziala esplotatzen ari garen, hasi gara ikusten gauza batzuetarako oso ondo datorrela, agian ez zela horren ponposoa esaten zuten bezala, nahiz eta orain ere ikusten den jende pila bat esaten adimen artifiziala erabili behar duzu, eta ja, pixka bat nekatu egiten diate, ez? Baina bai dala egia, ba badaukatela gogoa aurten, horrelako kasu batzuk ere, ez beti kontran egoteko, baizik eta esateko kasu batzuk interesgarriak izan daitezke, eta baino kasu errealak izatea, edo probatzea, edo egitea, edo eta horrelako gauzekin, ba, jendea behintzat ikustea, ba, adimen artifiziala ez dela magia, eta bai sortu daitezkeela gauza ezberdinak, azkarrago, eta nahiko ondo, eta gero doitu ditzazkezu eta ondo jarri, ez? Orduan, horretarako hitz egiteko ere gogoa daukat. Eta adibidez, ez dakit, eske, etortzen zait burura sortuko direla hutsune legal pilo bat. Bai. Esan nahi dut, Europan erabat ilegala da, baina ilegala da ere Europan erabiltzea Israelek jasotako informazioa. Europear bat juten bada Israelea, baimena daukate, europear honi hori egiteko, osea, bat baten, irekitzen dira hor, galdera pilo bat, ez? Bai, eta ez zitutena pentsatu, bai, ze ona. Baina bai, ez dakite nola datuen, ez, sesio hori nola egiten dan, zuk behin, ez, muga pasatu duzu momentu horretan, ez, ze benetan ze informazio hartzen duten, benetan den zure identifikazioa bakarrik edo Europari eskatzen dioten gauza gehiago behar ditula zuregatik, badazpare, ze normalen honetarako erabiltzen den premisa beti da, gaizkile asko dago, kontuz ibili, ze igual apurtzen dute, edo igual bonba bat jartzen dute, edo igual jende pila bat hiltzea, orduan kontuz ibili denak, bai? Eta premisa horren barruan, gero egiten dute nahi dutena, eta hori da guk, utzi behar ez deuna, ez? Eta guk benetan baloratu zer nahi deun. Segurtasun kontzeptu hori nola ulertzen deu, ze askotan bombardeatuta gaudenean, adibidez, oso urrutira joan gabe, eske bestela, 12 arte egongo naiz hemen, ez? Baina, <laughs> Segi, segi. Alarman, kriston, anuntzio pila dauden momentu hauetan, ez? Ah, bai, Eta etxean jarri alarma, ze bestela sartuko zaizkizu. Bai edo bai, jarri behar duzu, bai edo bai, bai edo bai, bai edo bai. Argia da, sartu daitekela jendea zure etxera hori egia da. Egia da. Baina zergatik errepikatzen da hainbeste, ba, azkenean buruan sartzen zaizulako, eta ja zure lagunak badauka, eta orduan zuk ere eduki nahi duzu, eta orduan hor sartzen dira gauza desberdinak, ez? Orduan, iruditzen zait urgentzia edo superkontsumismo horren barruan sartzeko gogoa dagoela, egia da, bueno, enpresak negozioa egiteko daudela, baina segurtasunak asko saltzen du. Segurtasuna beldurra delako, eta orduan premisa horrekin egiten da nahi dana, eta bueno, pixka bat, kontuz ibili behar dugu horrelako gauzak, ez, oso, ez, era fervientean, esaten baldin baditegu, ba, pixka kontuz ibili behar duela zertan ari gean, ez, eta ze arrisku maila daukagun, ez, lapurreta bat Tolosan egon delako esan nahi du Tolosa toki seguru bat dela, edo ez, ez, baina horrekin gelditzen gara. Orduan, ba, esango nion entzulegoari eta batez ere gizateria osoari, entzuten ditunean gauzak, entzuteko, batez ere gogoeta sakon bat egiteko, baino lehenengoan ez beldurtzeko. Eta erresistentzia pixka bat egin behar dugula. Ze aitortu behar dizuet nik kezkatuta, nagoela pixka bat paradigma aldaketa honekin, nik gaztegoa nintzenean, nerabea nintzenean, 18 urte nituenean adibidez, ba geneukan gure inguruan edo gu gazteok sentitzen genuen kamarekiko sekulako erresistentzia. Hau da, kalean kamera jarri dituzte, edo ertzainak edo udaletxeak edo dana dalakoak hemen kamera gehiago. Eta guk sentitu izan duguna beti izan da, ez, kamara hau, zertarako ez ditugu hainbeste kamara nahi, ez dugu sentitu nahi, ez gara sentitu nahi kontrolatuak. Hain zelatatuta, ez da? Hain zelatatuta. Eta orain, ikusten ditut, entzuten ditut nire bizilagunak, joaten naiz, ez dakit, inauteriak antolatzeko parte hartze prozesuetara, eta gazteenek kamerak eskatzen dituzte. Eta eskatzen dizkiete udaletxeari eta ertzainari eta udaltzaingoari eta sartzen naiz Facebooken eta nire herriko, komunitatean eta komentarioak horiexek dira. Non daude, kamera gehiago behar ditugu, presentzia polizial gehiago behar dugu eta harrituta nago, ze guk justu kontrakoa pentsatzen genuen, baina orain nahi dituzte kamarak eta nolabait sinestu dute, norbaitek sinestarazi die, kamara gehiago baldin badaude kalean, beraiek seguruago bizi direla. Eta horrek kezkatzen nau, ze horrek esan nahi du aukera gehiago daudela kamara jartzeko, erresistentzia gutxiago egongo dela, eta orduan bidea zabaltzen diogula horri. Ez dakit zuek zer pentsatzen duzuen, horren inguruan, baina bai kezkatuta nagoela paradigma aldaketa honekin. Ni badaukat gogoa zerbait esateko kasu horretan. Ze azkenen horrelako. ez, soluzio bat proposatzen duzun momentuan ematen du soluzio definitiboa dela, baina horrek ez du aldatuko. Azkenean ingurune batean, jende desberdinarekin bizi zarenean beti egongo dira arazoak. Kamarak ez dituzte arazoak kenduko. Izan daitezke disuasorioak eta izan daitezke inposatu diren gauza ezberdinak, ez? Baina agian gazteak ere sinistu dute diskurtso hori, ba, presentzia polizial gehiago dagoelako edo kamera gehiago dagoelako seguro egongo diala, baina zelatatuago ere badaude. Baina zer gertatzen da, zu TikToken bideoa grabatzen duzun momentuan pentsatzen duzu zure ordenagailuan dela, baina hori gezurra da. Orduan ni nahi detena jendea jakitea zerbait grabatzen duen bere mobilen, zerbait egiten duen kamera baten ez baldin bada memoria lokal batean gelditzen, ez da zurea. Beste batzuk ere badaukate eta nahi dutena egin dezakete eta ez da horren erreza hori erabiltzea. Orduan, beste pertsona batzuen esku uztea eta pentsatzea segurtasun sistemak oso seguruak direla eta, bueno, ulertu dezaket alde batean eta momentu batzuetan erabili daiteke. Baino ez nuke erabiliko ez, eskusa bezala, ez, edo aitzakia bezala, ez, hau dena kamaraz betetzeko, bai. Nik uste dut pedagogia soziala askoz hobea dela, <laughs> kamarak baino, baina ulergarria da, beldur handia dagoenez, eta bai, eskoletan eskatzen ari dira ere. Eta etortzen dira horrelako zirkularra, zer iruditzen, kamara gehiago jartzen badira eskolan, eta, ostras, Eskolan kanpoan edo klasean bertan? Ba, pasilloetan, edo, bai, ekiditzeko, ez dakit zer gauza, beldur horrekin, baino baita ere esaten zu, ostras, baino gogorra, ez? Bai, bai, ni kezkatuta nago, eta gainera, eta agian beste meloi bada, baino ni banabil orain, hipoteka bila prozesu horretan, ez? Ja, entzulei esan nien, etxez aldatuko naizela, eta agian nazkatuta egongo dira, baina bueno, asko ikasten ari naiz, ze egia da, ba, zerotik hasten zarela, ez? Orokorrean, ba, hipoteka bat eskatu nahi duzunean, ba, orokorrean hau ez delako egunero egiten duzun salerosketa bat, edo, bueno, ba, nik bezala jende askok ez daukalako, ba, ezagutza finantziero hori, eta banku batek, nik sentitu dut, bankuaren helburua beldurra sartzea zela. Eta hipoteka saldu nahi dizun bitartean kamarak eta segurtasun sistema bat saldu. Eta horretarako egiten dizute beldurra sartu. Eta oso momentu zaurgarria da, ze zu joaten zara, zuk zero jakintza daukazu, jakituria daukazu gai honen inguruan. Eta joaten zara ehuneko jakintza duen pertsona batengana. Eta orduan ja sekulako arrakala dago bilera horretan. Eta gainera, ehuneko jakintza, hori duen pertsona hasten baldin bazaizu hizketan, lapurretaz, zure etxea, zure gastu handia egingo duzu, zure lehenengo etxea, zure betirako etxea, eta claro, ez duzu nahi inor sartzea, noski, zeinek nahi du hori. Eta sartzen dizute horrelako mezu bat, zu entzutera joan zara, eta ni pixka bat nahiko zurruna naizelako horrelako mezuen aurrean, baino pentsatzen dut jende askori, azpijoko horren bitartez sartuko diotela tranpa, eta jende asko aterako dela banku horretatik, segurtasun sistema bat kontratatuta, kamarak, alarmak eta dana dalakoa, beldurra sartu diotelako. Erabat ados. Era, aipatzen dut, gaizkile pilo bat dagoela, eta hori nire dauka lagun batek beti esaten duena, kajeroa juten naiz, eta ez kontuz atzetik inor ez ikusteko, eta hori, da gero barrun sartu eta boligrafoa dago soka batekin, ez? Ea hemen zein da gaizkilea, ez? Ba, horrelako kontuak gaur Unai Elordirekin, Unai, eskerrik asko. Zuei. Oso gustura egon gara, eta gainera, Unai, esan behar dizut, asko gustatzen zaidala nola oreka topatzen duzun, ez? Ze gai honekin oso zaila da, edo mezua ez izatea, teknologia edo adimen artifiziala demonizatu behar da, edo guztiz kontrakoa, erabili behar duzu denetarako adimen artifiziala, eta zuk egiten duzu bien arteko oreka oso txukuna, beraz? Ez, nik ez dut hiroa nahi. Muturrak beti ematen dute hiroa. Erdibideak ez. Agian hor dago gakoa, eskerrik asko nahi. Venga, nere. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Eta honen inguruan ari ginela burura etorri zait Eneritz Furiak artistaren abesti bat, berak badauka abesti bat Panoptikoa izena duena oraintxe bertan entzungo duguna, ze panoptikoa horrela azkar-azkar eta hitz gutxitan laburbilduta da Jeremy Bentham filosofo jurista eta erreformatzaileak sortutako kontzeptu bat, ez? Da eraikin bat, eraikin zirkular forma zirkularra dauka, erdian dorre bat dago, eta orduan leku guztietatik dena ikusten da. Eta zu ikusten zaituzte noski. Eta kontzeptu horretatik abiatuta, ez, espetxe perfektuaren diseinu horretatik abiatuta, Eneritzek egin zuen abesti bat, Panoptikoa deitu zion, eta Unai Elordik ekarri digun gaiarekin oso bat datorrenez, horixe entzuten emango ditugu hurrengo minutuak. Eta Eneritz Furiak entzuten iritsi zaizkigu goizeko 11ak, beraz azken ordua ezagutzera behar dugu Naizeko estudio zentraletara. Bertan bai daukagu Garazi Castaño lankidea, esan bezala zuekin azken ordua elkarbanatzeko prest. Egun on, Garazi. Egun on denori, bai, bi albiste nabarmenduko ditugu, alde batetik, labur-laburrean COP 30ak zergak planteatu dituela moda munduari, teknologian eta baita ondasun militarretan ere, klima finantziazio hori bultza egin ahal izateko. Azerbaijan eta Brasil, COP 29 eta COP 30eko antolatzaileak izan dira, bide hori proposatu dutenak, esan bezala, helburua izango litzateke finantziazioa lortzea, klima larrialdiari aurre egiteko eta bertan beraz modari eragingo lioke, teknologiari eragingo lioke, baita armagintzari ere eta karbono prezioari ere bai, beste kontu batzuen artean, sakonduko dugu informazioaren hariaren bigarren edizioan horretan, eta bigarren albistea, pantaila handitik dator, berri onak euskal zinemari dagokionez, Los Domingos igandeak eta Maspalomas euskal ekoizpenak Forke sarietarako izendatu dituztelako, 3 sari irabazteko aukeran dira biak, sariak, tartean fikziozko film luze onenaren saria Laura Ruiz de Azuaren Los Domingos, eta Jose Maria Goenaga eta Aitor Arregiren Más Palomas filmak dira, beraz, esan bezala, kategoria nagusian lehian arituko dira, Miriam Garloren Sorda pelikularekin, baita Oliver Laxeren Sirat entzutetsuarekin ere bai, baina, bueno, ez dira euskal izen bakarrak, aipatu behar ditugu ere dekoratua Uniko Bilbotar Estudioaren ekoizpena, Hiru Soinukek produzitutako La Misteriosa, barkatu, La Misteriosa Mirada del Flamenco film luzea, eta Eloi de la Iglesia, eta Adicto al Cine, Gaizka Aurrestiren dokumentala ere izendatu dute. Beraz, bueno, albiste onak behintzat izendapenetan Goiuri, ikusi beharko zer gertatzen dan ostean. Informazio praktikoari dagokionez, trafikoa lasai dugu, hori bai. Haizeak jarraituko du gaurkoan protagonista izaten, ez dira hain bolada gogorrak espero, baina bueno, adi errepideetan eta kaleetan. Eta adi zuen garunetan, ze haizeak beti eragiten digu eta zoratu egiten gaitu. Eskerrik asko Garazi Castelo. Arrazoi. Aurrera jarraituko dugu, ondo iruditzen bazaizue, musika pixkatekin. Her name was Kitty, made her money being pretty and witty. They gave her the keys to this city, then they said she didn't do it legitly. I bought a ticket, she's dancing in her garters and fishnets. 50 in the cast, 0 missteps. Looking back, I guess it was kismet. 5 urte betetzea mugarria izan ohi da gizakion bizitzan. 5 urte betetzearekin bat, hobeto arrazoitzen hasten gara. Irudimena areagotzen da eta istorioak, rol jokoak eta pertsonaiak asmatzeko gaitasuna garatzen dugu. Esaldi luzeago eta osoagoak egiten ditugu. Galderak egiten hasten gara. Zergatik? Nola? Zertarako? Fantasia eta errealitatea bereizten hasten gara, nahiz eta batzuetan biak nahastu. Eta bai, ipuin xinpleak kontatzen hasteko gaitasuna garatzen dugu. You play, the more that you pay. You're softer than a kitten, so you don't know the life of a showgirl, babe. And you're never gonna wanna. She was a menace. Beraz bai, 5. urtebetetzea ospatzeko modukoa da. Eta horixe egingo dute Iruñean, ipuingarria izango da jaialdiaren 5. urteurrenarekin. Eta horretaz hitz egiteko, gurean dugu Amaia Elizagoien. Egun on, Amaia. Kaixo, egun on. 5 urte ospatzeko modukoak dira, ezta? Bai, pentsatzen ahal duzu, eta gehiago halako proiektu bat, 5 urtez, mantentzen den hontan, Iruñako erdigunean, Nafarroako bihotzean, eta Iharran arras-arras konten gaude. Bueno, irakurri dugu, duela 5 urteko udazkenean, Karrikiriko liburu baten orrialde artean abentura txiki bat hasi zela. Abiatu zenuten abentura, une horretan norbaitek pentsatzen zuen 5 urte beranduago hemen jarraituko zenutela? Bueno, momentu hartan, gure zalantza zenean lehenengoak ere funtzionatuko ote zuen, ez? Azkenean proiektu bat abiatzen duzunean erraten duzu eta jende hurbilduko ote da, eta lortuko al dugu, egitan, erakargarria den programazio bat sortzea, eta bueno, lehenengo urtetik arras erantzun positiboa jaso genuen, eta hor jakin genuen edo eduki genuen intuizioa, gutxienez urte batzuz ibiliko zela, ez? Baina egia da 5. urtea dela eta sentsazioa da, oso indartsu eta gogotsu gaudela segitzeko, eta jendea aski pozik heldu dela, eta gero eta jende gehiago hurbiltzen dela gure jaialdira, ez? Ze ederra horrela hasi eta jarraitzen duenean horrelako proiektu batek, ze horretarako behar da babesa, behar da laguntza eta behar da lana eta orduak sartu hau dena prestatzen, ze agian, kontsumitzaileak edo ez da konturatzen hemen hau holako zerbait antolatzeko ordu asko sartu behar direla, Amaia. Hala da, ez dakit nere begizulotan sumatzen duzuen, baino azkenean profesionalak koordinatzeaz gain eskolak koordinatu behar dira, espazioak koordinatu behar dira, diru laguntzak, eta azkenean, publizitateakin, komunikazio lanekin, zuek badakizue honen inguruan, ordu aunitz joaten dira, baina egia da, ondotikan egun hauek iristean eta ikustean haurrek eta helduek zenbat gozatzen duten, pixket atzentzen zaizula gibeletik indako lan guzti eta pasatu zuen, estres momentu horiek, ez? Egun on Amaia, zorionak 5 urte hauengatik, eta uste dut hemendik jasotzen ari garela ja ipuinen esentzia edo esango nukela zure ondoko geletan ja hortxe daudela Eneko Aritza eta Gaston, kontalari bat, ilustratzaile bat, umeekin formato superpolita, juten dira klasez klase edo, eta ordu erdi bat ipuin kontaketan, beste ordu erdi bat ilustratzaile batekin, rotatzen juten dira gelak, eta abar, izugarrizko esperientzia beraientzako, oinarriak jartzeko ipuintzaletasun honetan, ez? Bai, dudik gabe, zu joan den urtean egon zinen eta badakizu zertaz ari garen, eta nik uste dut batez ere hori ez saiatzen garela zaintzen bai profesionala, bai etortzen diren entzuleak eta espazioak, ez? Eta guretako oso garrantzitsua dela sortzea espazio goxo bat haurrek eta irakasleak gustora egoteko, baina noski gure profesionalak ere bai, eta izan dadin espazio bat, bai puñetaz maitemintzeko erteko modu batean, ez? Eta gure ustez, formatua laburra da, baina horrek ematen du aukera, lan egiteko talde aunitzekin, eta azkenen, ordu bete pasatzen dute sorkuntza lan hauen bueltan, ez? Eta nik uste dut hori gauza xarmanta dela, eta gainera hoi hartzen dugun adin tartea lehen hezkuntzakoa izaten da, ze bai sumatzen dugu, akaso haur hezkuntzako klasetara kontalariak gehiago joaten direla, baina lehen hezkuntzako haurrengana akaso sormen lanak ez ditugula hainbertze bultzatzen edo bultzatzen ditugunak irakurketei zehazki lotuak daudela, eta guretako aski garrantzitsuak dira ahozkotasuna indartu eta haren bueltan ere lan egitea, eta nola ez, ere, baloratzea eta disfrutatzea, sormen lan batetaz, izan daitekena bezala ilustratzaile batekin sortu daitekeen edozein, arte plastiko, ez? Orduan, saiatzen gara fokoa inbertzen zuten diziplina horiei argia ematen. Eta egia esan publiko aditu, ni pasa den urtean egon nintzen, egia da, eta flipatu nuen, ez, bai irakasleekin, ze implikazioa eta nola zaintzen dituzte umek, eta arreta, bukaerako galderak, porque gerturatzen dira asko, gauz gehiago jakin nahi dutelako, eta hori, ez dakit, horren atzean dagoen lana erakusten duela ere, ez. Orain dela gutxi egon naiz beste jaialdi batean, dan umeentzako jaialdi bat, eta esaten zutela bosgarren, seigarren edizioa jaialdi baterako, umeen jaialdi baterako oso garrantzitsua dela, porque ja publikoa hasten dela pentsatzen jaialdi hori existitzen dela jaio zinetik. Hasten dira etortzen ja ume 4-5 urtekok, eta ni jaio nintzenen jaialdi hau existitzen zela ja. Ai, egia da. Eta horren atzean zegoena, ez, ze garrantzia zeukan betidanik egon dala hemen. Ba begira, irakurketa hori enun egina, baino aurten kontutan hartuko dut eta erabiliko dut esaldi hau, haurrak ohartu daitezen, jaialdi honek ere eduki duela bere bidea haiek beren bizitzan bezala. Bai, segurazki, ez dakit ze mailakok dira, hirugarren mailakok dira, joten diren, umeak gutxi gora bera, eta segurazki eskoletan ja bigarren mailakok hasi eta gu zergatik ez, gu jo nahi dugu, hurrengo urtean joango zaretela, eta beraientzat bai, iniziazio prozesu hori oso garrantzitsua da uste dut. Bai, gure kasuan egiten duguna da urtero hartzen dugu ziklo bat, LH 1 eta 2, gero 3 eta 4, gero 5 eta 6, eta orduan, saiatzen gara pixka bat, rotazio hori egiten, eta zikloka erresago delako ere kontalariarendako eta ilustratzailearendako, antolatzea bere programazioa, eta Iharran, polita da ikustea, adintarte bakoitzak baduela bere bizitzeko modu propioa, baina azkenean denek gozatzen dugula, ez, ipuinaren bueltan. Bai, nola egiten duzue prozesu hori, ez? Jaialdiari forma emateko adibidez, zenbat zaudete ekipoan, noiztik hasten zarete, ekimen berrik finkatu daudenak, horrelako gauzak nola erabakitzen dira? Errango nuke biltzen hasten garela pixket, jaialdia bukatuta segidan, ze balorazioekin batera hasten gara forma ematen hurrengo urtekoai. Saiatzen gara kontutan hartzen, ze probintziatik datozen gure protagonistak eta zentzu hortan aniztasun bat ematen saiatzen gara. Eta ondotikan, ideia da Euskal Herriko hainbertze kontalari aukera ematea, eta poliki-poliki ere bai, batzuk, joanen dire zikloa errepikatzen, baina, hasiera batean, zabaltzea, ez, ikustea ere Euskal Herriko jendeak zenbat jende dabilen ipuinen bueltan, eta zenbat jende interesgarri dagon, ipuinen gibelean, ez? Eta nik uste dut kontatzeko modu aunitz daudela kontalariak bezain bertze, eta ere arras aberasgarria dela, aldiro-aldiro, ikustea kontatzeko modu ezberdinak eta pertsona ezberdinak, tabladu gainean, ez? Eta Rodari binomio fantastikoa, bueno, Rodari bere baimenarekin deituko dugu binomio fantastiko horrelako bikotek, ez? Osea, bueno, gaur Gaston eta Eneko Aritza egongo direla, baino pasako dira ere bai, ba, bihar adibidez, Maider Galartza, Maite Gurrutxagarekin batera, egongo da bai Maider Alzelai, Gotzone Butron eta Aitziber Raia, Zuzeu, ez dakit, ekipo zoragarria aurtengoa. Bai, egia erran arras kontent gaude, ze urterik urte ekipo bikainak eduki ditugu elkarlanerako, eta egia erran esperientzia aski ederrak eduki ditugu, eta nik uste dut, bueno, ba, aurtengoa ere oso berezia izanen dela, ez? Eta azkenean eskoletako formatuak lotuak daude lehenagotik, baina ostiraletik aintzin, ba, publiko guztiendako ereki dagon, egitaraua daukagu, eta bueno, aurten espazioa ere aldatu da, ze laba handitu dute, eta egia erran, bueno, ba, guretako ere apostu bat da, ez? Ea laba betetzea lortzen dugun, eta ea lortzen dugun, ba, espazio berri hau goxatu eta ipuintzea. Gainera, ni ari nintzen pentsatzen, ez? Maik esan duela, jo, egongo dira umeak, ja, esaten dutenak, jo, ni jaio aurretik existitzen zen jaialdi hau, baina labara, joaten denak, larunbatean arratsaldeko 7:30etan ongi etorri kontaketa musikatua entzutera, esango du, jo, ba nere garaian ez zen existitzen, eta hoxe hala existitu izan balitz, ze hemen helduek ere gure lekua izango dugu jaialdi honetan. Bai, hasieratik, oso argi genuen haurrendako egonen zirela hainbertze ekintza, baino helduen kontaketa bultzatu behar genula, ze Iruñan horren aldeko hutsune bat sumatzen genuen ikaragarria, ez zelako programatzen ia helduendako saiorik, eta dena erran bar oraindik hori da akaso gehien indartzea falta zaigun esparrua, baino hala ere erabaki dugu mantenduko ditugula ortziraleko eta larunbateko helduen saioak, ze konbentzituta gaude hurbiltzen den arek, edukiko duela bueltatzeko gogoa, eta, bueno, uste dut, garai hauetan zeinetan dena doan hain azkar eta denak bizi garen pantaila bati begira, helduek ere ezinbertzekoa dugula tarte bat hartu, norbaiten aintzinean jarri eta entzutekoa, ez? Eta bidaia kolektibo bat egitekoa. And if I'm turning blue, please don't save me. Nothing left to lose without my baby. Ba, ikuskizunak errepasatzen, eta bueno, ikuskizunak edo ekitaldik, liburu aurkezpena beti egiten duzue aposturen bat, bai, liburuen aurkezpenekin, aurten ere bai Ekiribil taldeak, bueno, izugarrizko antzezlan musikatua ere, ipuinekin lotuta, nola ez. Aberasgarria, ez dira bakarrik kontalaritza edo ilustratzaile, baizik eta, bueno, ikuskizun ekitaldi ezberdinak ere. Bai, hala da. Azkenean, bueno, guretako garrantzitsua da haur literatura, haurrengana hurbiltzea eta ere bai, ba, pixkat kontzientzia hori zabaltzea, ze garrantzitsua den, haurrei eskaintzen diegun material literarioa, ba, kalitatezkoa izatea, euskaraz izatea eta egitan eskaintzea tarte bat irakurketa horri ere, ez? Ze garrantzitsua da haurrek irakurtzea, baina garrantzitsua da ere bai tarte hori haurrekin elkarbanatzea eta hartzea ere bai espazioa haurrei irakurtzeko nahiz eta irakurtzen haiek jakin, bueno, ba, konpartitzekoa, ez? Gu konbentzituta gaude, ba, badela elkarlanean egin beharreko zerbait, literatura batez ere haurtzaroan. Eta kasu hontan, ba, Etxepare sariari garrantzia handia ematen diogu, ze Nafarroan eskaintzen den sari bat da. Uste dugu, azkenean haur literaturari indar handia ematen diola. Eta orduan, ba, orkestra zoragarria edukiko dugu aurkezgai, lehenik ere eta behin Launbetian, goizean, eta ondotiken, ba, guk aurkeztuko dugu liburu bat, oso berezia dena, Amelie eta Xirrikituen jostunak den proiekturako, eta, bueno, ba, Juan Angel Perotxenarekin batera aurkeztuko dut, eta egingo dugu aurkezpen musikatu bat liburuarena, eta, bueno, ba, guretako ere oso berezia izango da, nere musikari ohia bere ahizparekin etorriko da aurkezpen hau egitera, ze elkarrekin kontatu dugu ipuin hau urte luzez, eta, bueno, ba, orain aukera edukiko duzue testuan ere jasotzeko, eta orduan, ba, emozionatuta egia erran. Ortzimugan izenburua, liburu honena, Animo, <laughs> ondo estrenatu, ondo saldu eta ondo mugitu produktu polit hau. Esango nukela zure trajektorian beti izan duzu musika oso gertu, ikuskizun pilo bat musikari batekin, edo inkluso bi, ez dakit, musika zure ipuinetan, erabat sartuta dago. Azkenean, batzut saioak musikatu gabe, baina horietan ere kantatzen dut, ez? Eta uste dut, bueno, ba, txikitatik bertsolaria izan naiz, eta uste dut hortik ere heldu zaitela kantatzeko gogo eta kantuz komunikatzeko desio hori errango nuke, eta uste dut, bueno, ba, hitzak transmititzeko modu aunitz daudela eta bertsoak, poemak, errimak ere ematen duela joku handia, ez? Eta Iharran, bueno, ba, proiektu hau erabaki genuenean paperera eramatea, oso argi neukan, ba, nondik sortu zen istorio hau eta sortu zen nere lankidea eta biek, berak ideia ekarri eta landu genulako istorioa eta hitzak jarri genizkion, ba, hainbertze, barne mugimenduei eta Iharran, ba, oso hunkigarria da, ba, orain jakitea, ba, liburu batean egonen dela gure lana, QR bat edukiko du eta ere entzungai egonen da ipuina, eta bueno, nik uste dut, ba, bidaia aski ederra dela eta beti lortzen dudala nire musikariekin, ba, oinik eta gehiago maitemintzea nire lanaz, eta bide hau batzutan oso bakartia dena, ba, askoz ere gehiago goxatzea, ez? Ze garrantzitsua hori bidelagunak izatea, esan duzulako, ez? Prozesua bakartia izan daiteke eta bidelagunekin, ba, bueno, bidea askoz errexago egiten da. Aizu, ni ari naiz hemen egitarauari begira eta bueno, agian entzulei kontatu beharko diogu orduz ordu zer dagoen, ezta, Mai? Ez da ideia txarra, bai. Claro, abiatu da, jada abiatu da, eskolen goiza aipatu dugun bezala, ba, ikasleak gozatzen ari dira, bihar goizan ere gozatzen arituko dira, ba, ipuin kontalaritzarekin eta ilustrazioekin eta ipuinekin eta poesiarekin umeak, baina gero arratsaldean, bihar arratsaldean, ba, aizu, bosterdietatik seiterdietara, Laban ipuin hegalariak eskainiko du Maider Altzelaik, eta gero zazpiterdietatik zortziterdietara Pumaren oinatzak, eta hau helduentzako pentsatutakoa da. Amaia, norbaitek joan nahiko balu bihar arratsaldean, zer egin behar du? Ba, 5 minutu lehenago agertu gutxienez, kontalaria hasten denerako denak eserita egon gaitezen, baina erabat doakoa da egiten ditugun ekintza oro, orduen, bueno, nik uste dut hori ere aski interesgarria dela, ze berdin du bakotxaren egoera ekonomikoa zein den, denbora baldin badu eta ipuinak entzuteko gogoa, ba, ateak zabalik ditu Laban, eta nik uste dut hori ere xarmanta dela, ez? 5 minutu lehenago iritsi eta mugikorra itzali. Hori ere? Hori da, bai. Eta Iharran, bueno, Maiek aski ongi ezagutzen du Maider, nik bezala Altzelai, eta biek dakigu kontalari bikaina dela, eta, txene, barkatu. Eta uste dut, bai haurrendako, bai helduendako eskainiko digun kontakizuna zoragarria izango dela, eta gainera, bueno, aurreratzen ahal dizuet helduen saioan, ba, bere bidaia batean oinarritutako istorioa kontatuko dizkigula, eta uste dut, ba, bidaia luze bat egingo dugula guk ere beraiekin, ez? Eta bere istorioekin eta bere pertsonaiekin. Orduan, ba, nik uste dut gauza ederra izango dela hori. Seguro, artista puska guztiok, aurten, zelako programazioa. Eta uste du, ba, gauza bera, 5 minutu lehenago agertu, mugikorrak itzalita eta arreta piztuta, ba, larunbaten, ez? Bai. Kirikeinu ikuskizun musikatua, aipatu duguna, ez? Kiribil konpainiarekin, eta zu berriro, ongi etorri helduentzako kontaketa musikatua, ez? Hori da. Bai, bueno, obra oso berezi bat da, egiazki inspirazioa, Mai zure espazioan abiatutako tailer batean, oinarrituta dago. Bertan egon ginen duela urte bat Kiko Kadabalekin, eta bertan aipatzen ziguten, ez? Bueno, ba, oroitzapenetara jo eta hortik tira egiteko. Eta, bueno, sumatu zuen bezala umetxoak badatoz gora eta behera. Eta orduan, ba, nere herrian lanean aritu nintzen tabernak ongi etorri izena zuen, eta bertako istorioetan, pertsonaietan murgilduta sortutako obra bat da, eta Iharran oso pozik gaude, dagoeneko estreinatu dugu 3-4 lekutan, eta jendeak oso erantzun positiboa eman digu, eta sentitzen dugu oso gurea dela obra, eta gozamenerako, ez? Badago umoretik eta baita, bueno, sakonagotik ere, eta gogotsu, ba, zuekin, elkarbanatzeko. Esango diot Kikori, que por cierto, Kiko egon zala gurekin. Bai, egon zen, egia da. Galegoz kontatzen bere istorio guztik. Ikastaro, buah, super polita atera zan, azken hori, eta esango nukela ez da bakarrik, bueno, zure obra hortik sortu dena, baizik eta, bueno, idei batzuk hortik bai sortu dira, beste lanentzako nik badakidala. <laughs> Eta egia da que horrelako topagunek, lan bakarti honetan asko eskertzen dira, ez? Bai, eta batez ere hoi, ez, azpimarratzea ze garrantzitsua den, ba, egiten denean ere tailerrak edo topaketak kontalarien artean eta zenbat inspiratzen diogun elkarri, ez? Ze haunitzetan ematen du, bueno, ba, etortzen zaigula zerutik inspirazioa, baina ez, inspirazioa haunitzetan etortzen da, ba, beste artistekin elkarbanatu zure lana, hausnartu zure lanaren inguruan, eta pixkat, ba, hortik bat-batean, ideia batek ekartzen du bertze ideia bat, ipuin batek bertze bat, eta hoi aski ederra da. Ba, hala da, bai. Bueno, eta, a ber, bukatzeko iganden, Igandea. Mesedez, Yolanda Arrieta, mesedez. Gainera guk irratsaio honetan beti aldarrikatzen ditugu igandeak, ze pertsona askok usten dute, larunbatean gauzak egin behar direla eta igandean etxean geratu behar zela, eta hori ez da egia. Igandean gauza asko egin daitezke eta ba horixe, Maik aipatu duen bezala, Yolanda Arrieta egongo da goizeko 10:30etan Laban kontu kontari lanarekin. Txiki txikientzako, ez, 2 urtekoentzako, gure azken urrezko kalabaza saria, Yolanda Arrieta, bueno, referente bat guztiontzat uste dut. Hala da, bueno, Yolanda denek ezagutzen dugu bederen mundu hontan ibiltzen garenok bai, eta artista hutsa da, poesia eta kanta berak ere oso presente ditu, hitzekin jolasten artista da, eta uste dut, ba, denek edukiko dugula ikaragarrizko zortea, bera gurean egonen delako, eta haunitz gozatuko dugulako seguru berak eskaintzen digun ikuskizunarekin. Eta gero 12:15 aurrenetatik aurrera, ea ondo azaltzen didazun hau, ze txundituta geratu naiz, kristal margoketa? Bai, azkenean, bueno, guretako oso interesgarria da, hasieratik oso argi genuen, bazela helburu bat, ba, aurrek uztea halako oinatz bat, ba, egon diren espazio hortan, ba, ipuingarriak eduki dezan jarraipen bat simbolikoa bada ere, ez? Eta kasu honetan, hori helburutzat hartuta, ba, planteatu genuen, Laban kristalera erraldoiak daudenez, ba, bertan, oinarrizko ilustrazio bat egiten du Gastonek aurten kasu hontan, eta gero, ba, haurrek kolorekin, ba, margotzen dituzte, marrazki berriak sortzen dituzte, bueno, bakotxak nahi duena, ez? Erabat librea da espazioa. Eta aurten, bueno, Labaren ondoan espazio berri bat sortu da aski interesgarria, aukera baldin baduzue, ba, egun batean elkarrizketa bat egiteko moduko proiektua dute Irauli izenekoa, eta hau sortu da, Laba ondoan, eta da pixka bat errango dugu, Labaren estentsio bat balitz bezala, baino haurrei eta familiei eskainitako espazio bat, ez? Eta erabaki dugu, ba, fokoa emateko eta familiek ezagutzeko espazio berri hau, ba, ederra izango zela aurten bertako kristalak margotzea eta espazio horri hasiera, modukoa ematea, nahiz eta dagoeneko martxan dagoen, ba, bueno, beste, foko bat emateko. Ba, apuntatuta proposamena Irauli, osea, bai, horrelako gauzak asko gustatzen zaizkigu hemen. Hemen askotan baloratzen dugu, ez, artista poliedrikok, ez, horrelako, baina ze garrantzia dauka, bai, horrelako jaialdiko ekimenak interdisciplinalak direla, ez? Osea, hemen ipuina oinarri hartuta, baina onduan, bai, arte plastikoak, musika, dantza, ipuinak, ilustrazioa, eta abar, eta abar, eta abar. Hori da. Bai, eta azkenean Iraulin, bueno, ba, aurtengoan guk kristal margoketa egingo dugu, baina urtean zehar hainbertze ekintza egiten dituzte aski zoragarriak, eta batez ere hoi, ez, komunitatea sortzea da helburu, euskal komunitate bat Iruñako erdigunean, kulturaz eta, aisiaz gozatu ahal izateko euskaraz, eta, bueno, ba, artista, zoragarriekin hainbat disiplina nahasiko diren espazio bat izango da, eta uste dut egitan, ba, aportazio handia egingo diona Nafarroako euskal zaleoi eta euskal komunitateari, ez? Eta ze garrantzitsua den, gainera, azken urte hauetan zeinetan akaso euskerak, ez duen duela urte batzuk zeukan foko bera edo indar berarekin, ez? Bai, jarri nahi nuke bai fokoa azken minutu hauetan, lekuetan, ez, aretoetan, nun kontatzen dugu, nun narratzen dan, ze garrantzia dauka espazio hori, ez, nun egongo gara historia kontatzen eta gure irudimenaren munduak irekitzen. Jo, ez, zuen kasuan Kondestable eta Alaba bi, ez dakit, esango nukela opari hutsa dela, ez? Bai, egia erran Iruñan baditugu xoko aski ederrak nik uste, eta ez dakit Laba Berrian egon zareten, baino espazioa zabaldu da, espazio, errango nuke, ba, liluragarri bat dela, eta irauli ere ez, eta ze garrantzitsua den ere, ba, kasu hontan Iruñako alde zaharrean kokatzea, ez? Erdigunera eramatea gure euskara eta gure kultura, ze azkenean, bueno, ba, haunitzetan, bazterretan egotera ohitua gaude, eta poliki poliki, ba, sumatzea ari garela espazio horietan ere bai gure alea jartzen eta gure argia jartzen, ba, nik uste dut aski interesgarria dela. Eta, bueno, baita ere beste tenplu bat, edo aitzindaria den askorentzako behintzat zer dakarrik hiri mesedez, eskerrik asko Regotagatik beti, zelako, ez dakit, energia eta ze talde polita, hemendik musu handi bat. <laughs> Nola esplikatu? Zer dan Karkiri? Bueno, ba, Karlikiri errango nuke ameslarien elkarte bat dela, eta badagoela jende handiz bihotza jarri diona proiektuari, eta horregatik seguraski hainbertze urte ez dabile martxan eta guri zerbitzu ezin hobe bat eskaintzen, eta azkenean ba, euskal sortzaileek izan idazleak, musikariak, jostunak, artista plastikoak, bueno, ba, orokorrean euskal artista ororen produktu eta proiektuak bistaratzeko espazio denda da, eta bertan ekintza kultural aunitz egiten dire urtean zehar ere, beraz, baten bat Iruñatik balin badabil, ba, ibili dadia adi, ea ze eskaintza dauden Karrikirin, eta seguru harrituta geldituko direla eta gozatzeko aukera xarmanta edukiko dutela. Nik azkeneko galdera bat daukat agurtu aurretik, eta da kartel zoragarri hau nork diseinatu duen, ze ederra iruditu zait eta joatekotan nago bat lapurtzera etxean jartzeko, eh? <laughs> Ez dala, ni ere maite minduen hau kartela, ez datzut gezurrik errango. Ba, Juan Angel Perochena, gure liburuaren ilustratzaileak egin du kartela. Lehen urtean bera izan zen tailerra eman zuenetako bat, eta ba, erabaki genuen interesgarria izan zitekela egon diren artistak egitea hurrengo urteko kartela, ez? Polita. Modu hortan, bueno, ba, ez da banoa tailerra ematen dut eta banaie, baizik eta lotura bat sortzen duzu ere, ba, jaialdiakin berarekin, ez? Eta, bueno, ba, bere enpresak Malmo izena du, eta gonbidatzen zaituztet, ba, Instagramen bere lana ikustera eta kotillatzera, ze jende handitzen kartelak egin ditu, erran bezala, nerekin publikatuko du liburua berriki, baino lehenagotik ere erraldoien inguruko liburu bat publikatu zuen, eta erran bezala, ba, hainbertze proiektutan ibiltzen den artista hau, ba, ikusteko modukoa da, ez? <laughs> Ba, eskerrik asko Amaia, segi eragiten, gauza ederra antolatu duzue, ospatu 5. edizio hau, eta etor daitezela askoz edizio gehiago adin nagusiko bihurtu arte, eta muxu bat bidaltzen dizugu hemendik, eskerrik asko gurekin kafetxo virtual hau hartzeagatik, eta izango dugu elkarren berri. Ba, esker mila zuei fokoa emateagatik halako ekintzei, arras garrantzitsua da zuen lana, beti hartzen datzuet elkartzen garen aldiro, eta aitzinago ere seguru edukiko dugula aukera tarte goxo bat elkarrekin igarotzeko, eta hurrengo kafia Tolosan izanen da. <laughs> Eskerrik asko Amaia, hurren arte, agur. Aio! Aizu, ba al zenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxebizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1995eko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu ahal izateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez konpromisorik gabe. EMA abokatuak. 611 411 868. Ipuinetaz aritu gara orain, baina zinemaren jaiaren 25. edizioa ospatu dugu azken egunetan Hego Euskal Herrian. Gaur da azken eguna, baina dagoeneko ehundaka euskal herritarrek 3,50 euroko prezio berezian ikusi ahal izan dituzte zinema aretoetan, pelikula ugari. Eta aitzaki horretan badakit nik, asko izan direla Alauda Ruiz de Azuaren Los Domingos ikustera joan direnak. Eso es serio, ¿eh? Lo de la vocación. No entiendo ese empeño tuyo en encerrarte allí con cuatro viejas. ¿Tú la has animado a que vaya a la universidad? ¿Le has explicado por qué te parece una locura que se encierre en un convento? Son monjas de clausura, ¿eh? Había pensado, si Ainara sabe que puede contarme lo que sea. Lo sabes, ¿verdad? ¿Por qué no la llevas al psicólogo? No está loca. Pero algo le pasa. Pero vos no ves que atacándola así solamente vas a conseguir alejarla más de lo que ya está. La fe es un regalo de Dios. ¿Se tiene o no se tiene? Es verdad que el amor es un sentimiento poderoso, pero tú tienes que experimentar muchísimas cosas. Tienes 17 años, Ainara. No, lo que tenemos que intentar es, generar espacios donde tenga otros puntos de vista. Te estás riendo de mí. Y tus queridas monjas también te estás riendo. ¡Contesta! Iñaki. Tú sigue prestando la atención. Igual ese es el problema, ¿eh? Demasiada atención. Déjala respirar. No le insistimos. Le hacemos la maleta y se la ponemos ahí dentro. Si te vas, te voy a echar tanto de menos. Es una vocación religiosa. No se le va a pasar porque le ofrezcas un plan mejor. ¿Cómo se le va a pasar? Bueno, pues no lo sé, Maite. ¿Cómo se le va a pasar? No tengo ni idea. Ainarak 17 urteko gazte idealista eta azkarrak unibertsitateko zein karrera ikasiko duen erabaki behar du, edo behintzat hori espero du bere familiak. Hala ere, neskak adierazten du jainkoarengandik gero eta hurbilago sentitzen dela eta klausurako mojaren bizitza dastatzeko asmoa duela. Albisteak ezustean harrapatu du familia osoa amildegi bat sortuz. Jakin min handiz joan nintzen filma ikustera. Kristau eskola batean ikasitakoa naiz. Ezagutzen ditut euskaristiak, kaperak, mezetako kantuak, eskariak eta eskaintzak, parabolak eta lerro arteko mezuak. Ikusmenarekin pelikula ikusten nuen bitartean, beste zentzumen guztiak elizan nituen. Usaintzen nuen intzentsua, dastatzen nuen jaunaren gorputza eta entzuten nituen pauso motelak egurrezko zoruan. Amaitu zen pelikula eta lagunak zera esan zidan. Jo, tia, ze ondo atera garen nahiz eta kristau eskola hartan ikasi. Eta pentsatzen dut baietz, nolabait ihes egitea lortu genuela, garaipen bat zela hori eta pixkanaka gela horiek husten joango zirela. 3 kristau eskola zeuden nire herrian, eta oraindik nerabea ez nintzela elkartzea erabaki zuten. Kristau gutxiegia herrian, antza denez, ez, gela guzti horiek betetzeko. Baina, aizu, uste dut ez dela horrela izan. Nik horrela pentsatzen nuen, iraganean geratuko zela, ikusten nituen apaizak ere zaharrak zirela, mojak are gehiago. Ez zela belaunaldi berririk etorriko sinistu nuen. Eta orduan, 2024a iritsi zen. Sueñas alto es el poder que te han dado desde el cielo. No, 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 no. Pero sé a dónde voy, no es real. Hace ya tiempo te volviste uno más. Y odio cuando estoy lleno de este veneno y oigo truenos si no estás. estoy se me aparecen mil planetas. De repente esto es una alucinación. Quiero ver tu otra mitad, alejarme. Ikasle anonimo batek bere logelan grabatutako abesti bat igo du sarera, entzuten ari garen hau. Eta Spotify plataformako zerrenda internazionaleko lehenengo postua lortu du. Taylor Swift, Rosalia edo Bad Bunny artisten gainetik. Iñigo Quintero da, 2001an A Coruñan jaiotakoa. Iñigo gazteak ez zuen arrakasta espero, tira ez berak eta ez da musika industriak ere. Eta orduan iritsi zen galdera, zeri buruzkoa da abesti hau? Zeri buruzkoa da kantatzen duzun abesti ospetsu hau? Eta Iñigok erantzun, jainkoari buruzkoa. No me sirven tus pocas señales, ya nada es como antes, me olvido de quién soy. ¿Qué me has hecho? ¿Dónde estoy? No vas de frente, es lo de siempre y de repente estoy perdiendo la razón. 100 complejos sin sentido me arrebatan tus latidos. Baina Iñigo ez da rara avis bat. Inkesta ugariren arabera, gaur egun gazteen 30%ak katolikotzat jotzen du bere burua. Pandemia garaitik gertatu omen da joera aldaketa hau. Z belaunaldia espiritualtasunera itzultzeak hainbat jatorri izan ditzake. Mundu konplexu batean bizi gara. Gazteak beraien kalteberatasunaz kontzienteago egiten dituen arrisku gizarte batean. Beraien etorkizuna gurasoena baino okerragoa izango dela entzun dute behin eta berriz. Eta paradoxikoki, erlijioa irtenbide gisa agertzen da. Sentimendu horien alternatiba gisa. Euskal Herrian ez ezik, Erresuma Batuan eta Frantzian ere joera hori erakusten duten txostenak geroz eta ohikoagoak dira. Eta musika, beti bezala, horren erakusleetako bat da. Rosaliak Lux kaleratuko du bihar. 2025ko urriaren 20an, hau da duela egun batzuk, disko berria iragarri zuen Madrilgo kaleetan zehar eta zalaparta handia sortu zuen Gran Vian. Callao plazan Luxeko portada proiektatu zuten. Bertan, artista moja jantziarekin agertzen da. Albistea diskoa bera baino beste bat izan zen. Rosaliak erlijiora jo du, estetikoki behintzat. Espiritualtasunaren hazkundearekin bat eginez. Hautsak harrotu ditu horrek, baina Rosalia ezagutzen duenak badaki ikonografia kristaua ohikoa izan dela bere lanetan. Que me funde el calor se desaparece cuando tú vienes, es cuando me voy. Rosaliak El mal querer argitaratu zuen 2021an. Bere karatulan artistaren irudikapen bat agertzen da. Aingeru bat bezala besoak gurutze moduan luzatuta, uso zuri bat buru gainean, hodei artean eta aureola handi batez inguratuta. Arte klasikoak gogora ekartzen duen estetika, baita espiritualtasun nabaria transmititzen duena ere. Albumeko abestietan ere islatzen dena. Bagdad zazpigarren kapituloa liturgia izena duena kasu. The only way to save us is through divine intervention. The only way I will be saved. Ondoren iritsi zen Motomami estetika horretatik oso urrun zegoena, larru beltza, motorrak, grafitiak, elektronika gehiago, baina disko ilunago horretan ere erreferentzia bat. G3N15 abestia eskaini zion bere ilobari. Kontatuz barkatzeko, ospeak etxetik aldendu duela eta orain beregatik urrun sentitzen dela, ez duela jada hainbeste ezagutzen eta umea badoala urteak eginez. Oso abesti ederra eta intimoa. Me perdonarás lo que me perdí, son 2 años ya. Tú ya tienes 10, los 11 están camino. Era de ojos cielo, de ojos azul marino. No sé qué te gusta más, si las carreras, naves espaciales o barcos de vela. Si vives tranquilo o vives con guerra, si ya te enamoras o sientes peleas, si sientes calor. Eta etxeko kutxi hori areagotzeko, abesti honen amaieran, Rosaliak bere amonak WhatsAppez bidalitako audio bat gehitu zion grabazioari. Hauxe bera. Bon dia, amor meu. M'agrada que pensar en moments difícils sempre ajuda moltíssim tenir una referència a Déu. Egun on maitea, gustatzen zait pentsatzea garai zailetan beti asko laguntzen duela jainkoari erreferentzia egiteak. No, en primer lloc, diria que en primer lloc sempre és Déu i després Beti dago lehenengo postuan familia eta ez, lehenengo esango nuke beti dagoela jainkoa eta gero familia. Familia oso garrantzitsua da maitea. Familia beti da garrantzitsua. Bide konplikatua den bide batean zaude. Begiratzen dizudanean pentsatzen dut zein konplikatua den Rosaliak bere burua sartu duen mundua. Baina tira, zu zoriontsua bazara, ni ere zoriontsua naiz. Cortada en el suelo, papelas por la calle, donde pasean las modelos. Ay, pico en los brazos, pico las estrellas. No quiero traerte pa' que nunca vengas. Pico las estrellas, ay, pico los brazos, se amarran cuando hay frío, como yo te abrazo. Beraz, ezin daiteke esan Rosaliak bat-batean egin duenik jainkorako bidea. Look erlijiosoagoa izan daiteke bai, baina ez da soilik auto estetiko bat. Orain jendeak erabaki beharko du hori koherentea den edo arriskutsua iruditzen zaion. Desig, o sigui, jo no sé si a tu et passa això, però jo tinc com un desig a dins meu que jo sé que aquest món no el pot satisfer. O sigui, no sé si a tu això et passa, però jo m'he passat tota la vida tenint aquesta sensació de buidor, de sé que aquest món no el podrà omplir, aquest buit. Llavors és com, et confons a vegades perquè dius, ostres, a lo millor amb algo material ho puc omplir, o a lo millor amb una experiència, un lío en el que em foto, m'ho pot omplir, o inclús les relacions romàntiques. Bizitza osoa eman dut hutsune sentsazio honekin. Batzuetan nahastu egiten zara pentsatuz zerbait materialarekin bete dezakezula, esperientzia batekin, sartzen zaren istilu batekin edo bikotea jartzen duzu aldare batean eta harreman erromantikoarekin. Agian espazio hau nahasten ari gara. Espazio hau agian jainkoaren espazioa da. Jainko batena. Agian jainkoa da hutsune hau bete dezakeen bakarra. I ell, ella, com li vulguis dir, Déu t'ho dona. Tu eres una monja de clausura. Ja. Eta kazetariak esaten dio, aizu, zu klausurako moja bat zara. Ba, ez, Rosalia ez da klausurako moja bat, baina egia da klausurako mojek TikToka egin dutela eta orain TikTokeko izar handiak direla. Entzun hau. Pin, pom. Con Marcela, la preferida de Dios. ¿Por qué te hiciste monja? Porque sentí que Jesús me llama. ¿A qué edad entraste? Muchos. ¿Santo preferido? Ignacio de Loyola. ¿A qué tenés miedo? A la indiferencia. ¿Qué es lo que más te gusta de ser monja? Que soy feliz. ¿Qué soñás? Anunciar siempre a Jesús. ¿Qué te gusta hacer en tiempo libre? Correr, jugar, leer, pelear, muchas cosas. Jesús para vos es? Mi vida. ¿A quién se la pasa? Josefina Cataneo kontuko bideo bat da hau. Josefinak dauzka 2.700.000 datxegit bere kontuan. Bera moja da eta bere moja bizitza kontatzen du TikToken baino ez da bakarra. Geroz eta ohikoagoak dira kontu hauek. Bertan, neska gazteak agertzen dira eta kontatzen dute nola den beraien bizitza jainkoari emandako bizitza. Nola konbentuetan, ze ordutan esnatzen diren, zer egiten duten, nola janzten diren, nolakoak diren bertako gelak, nolakoak diren beraien errutinak, batzuek kontatzen dute zergatik erabaki zuten bide hau, besteek soilik. Erakusten dute, ba, horixe, beraien etxea nolakoa den eta zer abesten duten errezatzeko, baina geroz eta jarraitzaile gehiago dituzte. Te quiero ride como mi bike. Hazme un tape, modo Spike. Caro como que tiene un diamante en la punta. Siempre me Ba ez, Rosalia ez da klausurako moja, baina aipatu dugun bezala luxeko azalean mojaz jantzita agertzen da. Baina hori bai, ezin diogu Rosaliari egotzi kristautasunaren gorakada hau. Bera orain ari da eta bihar aterako du diskoa eta horregatik aipatu nahi izan dugu. Baina ez da bakarra, harreman erromantikoak aipatu ditu jarri dugun audioan eta orduan, ba, bere mutilagun ohi bat ere entzun nahiko nuke, C. Tanganak hauxe abesten zuen. Este amor es como una religión. Asuntos peligrosos del pasado me persiguen todavía. Historias que la gente no olvidó y que me recuerdan cada día. Si llegué vivo aquí no me va a matar una vieja herida. Déjales que hablen mal, se mueran de envidia. Yo era ateo, pero ahora creo, porque un milagro como tú ha tenido que bajar del cielo. Yo era ateo, pero ahora creo, porque un milagro como tú ha tenido que bajar del cielo. Yo era ateo, pero ahora creo, porque un milagro bajó del cielo. Yo era ateo. Toledoko katedralean grabatu zuen C. Tanganak abesti honen bideoklipa. Bueno, tira, 15.000 euro ordaindu zituen bertan grabatzeko, eta azkenean honek, ba, dekanoaren dimisioa eragin zuen, ze jende askori gaizki iruditu zitzaion, beste askok ez zuten argi ikusten diru hori zertarako erabiliko zen, ea apaizaren poltsikora joan zen edo benetan elizako, ba, aurrekontuetara, bueno, baina hori guztia alde batera utzita, letra oso esanguratsua da, honako esaten du. Ni ateoa nintzen, baina orain sinesduna naiz. Epa! ¿Qué hago en tu cama? Si llegué viva aquí no me va a matar una vieja herida. Déjales que hablen mal, se mueran de envidia. Que hablen. Yo era ateo, pero ahora creo, porque un milagro como tú ha tenido que bajar del cielo. Yo era ateo, pero ahora creo, porque un milagro como tú has tenido que bajar del cielo. Yo era ateo, pero ahora creo, porque un milagro bajó del cielo. Yo era ateo, pero ahora creo. Eta hala ere, nik ez dut ikusi C. Tanganarekiko, Rosaliarekiko ikusten ari naizen kritika. Berak abesti honetan besarkatzen du jainkoa edo kristautasuna edo dena dalakoa, eta ez zuten hainbeste kritikatu. Izango da Rosalia emakumea delako? Ma, nik ez dut hori esan, eh? Baina zalantzarik gabe aipatu behar dugu baietz nolabaiteko gorakada izan duela erlijioak edo espiritualtasunak kultura popean. Pasa den urtean Oscar sarietan ikusi genuen Donostiako zinemaldian estreinatu zen Konklabe pelikulak sekulako arrakasta izan zuela. Aurretik, ba, duela 2 urte, Los Javis bikote zuzendariak egindako La Mesías telesailak ere sekulako arrakasta izan zuen, eta bertan kontatzen zen, familia sinestun baten historia eta haren goraberak. Aurretik, 2017an La Llamada pelikula egin zuten, ba, monjen udaleku batzuetan zeuden bi neskaren historia kontatzen zuena. Badirudi baietz ari direla kristautasuna pop kultura iragazten, eta gainera, ba, geroz eta adierazmen gehiago ikusten ditugula, baina aizue, nik ez dakit zer gertatuko den bihartik aurrera. Bai, bihar Rosaliak bere diskoa aurkeztuko du. Bihar Lux entzungo dugu, nahiz eta Hau ez dudan aipatu, baina duela atzo filtratu egin zen diskoa eta jende askok dagoeneko entzuteko aukera izan duen. Ez dakit nola dan posible Rosalia bezalako artista bati hau gertatzea. Pentsatzen dut izango dela jende asko dagoelako inguruan, ba, lanean, baina bihar entzungo dugu Lux, eta zer gertatuko da? Bat-batean gazteak joango dira segituan korrika elizara? Ba aizue, ez dut uste, eh? Yo no soy ni voy a ser tu bizcochito, pero tengo todo lo que tiene delito. Que me pongan nena, sol que me derrito. Ze hau guztia kontatu ondoren gauza batzuk argitu nahi ditut. Ez, gazteak ez dira elizara itzultzen ari. Eta orain ez dago lehen baino katoliko gehiago. CISek 2025eko apirilean egindako inkestaren arabera, Espainiar estatuan biztanleriaren 45ak katolikotzat jotzen du bere burua, baina horietatik soilik 18k praktikatzen du. Kontabilizatzen denetik izan den kopururik txikiena da. Are gehiago, adin tarteen arabera joaten bagara, Funcasen aurtengo uztaileko inkestaren arabera, gazteak dira erlijioa urrutien sentitzen duten adin tartea. 2024an, 18 eta 29 urte bitarteko pertsonen 30ak baino ez dute esan katolikoak direnik. Lehen ere aipatu dizuet datu hori, baina datuak oso garrantzitsuak dira testuinguruan jartzea, ze datu hau 2022an 60ekoa zen. Hau da, erdira jaitsi da 20 urtetan. Gainera, agnostikoen edo ateoen ehunekoa 122tik 142ra igo da 20 urte hauetan. Elizkizunetara joateari dagokionez, 2024ean 18 eta 29 urte bitarteko galdetutakoen 8k bakarrik identifikatzen zuen bere burua katoliko gisa eta erregulartasunez joaten zen ofizioetara. Erregulartasunez esan nahi du gutxienez hilean behin. 70 urte edo gehiagoko taldean berriz 33 ziren, beraz, bai, ni ere kezkatzen nau, zuriketa bat egiten balin bada artearen bitartez eta kulturaren bitartez, baina egia esan uste dut gauzak ez direla aldatuko eta elizek hutsik jarraituko dutela eta elizak erabili beharko ditugula beste gauzetarako. Agian kontzertuak eskaintzeko, gaztetxeak eraikitzeko edo parranda botatzeko. Gehiago nahi izaten dik, ibili hadi argi, sirena hotsik gaberen, atzean dituzu bi, atzean dituzu bi. Ez nuke probetxuzko deus ere eginen dirutan igeri baldin banintz ere, dirutan igeri baldin banintz ere, ez nuke probetxuzko deus ere eginen. Uli hotzak atzapar luzeak dituena ere, ez du inoiz erre, ez du inoiz erre, baina kontuz lurrera isuri gabe, ez du inoiz erre. Garaikidea da. Eta ia-ia eguerdiko 12ak gainean ditugu, baina ezin aipatu gabe utzi eskola indarkeriaren eta jazarpenaren aurkako egunaren harira eskola jazarpenaren inguruko informazioa zabaldu duela Begoña Pedrosa buru duen hezkuntza sailak. Bila dabiltz, urria daukanak gehiago nahi izaten dik. Eta Eneko datuak badira pixka bat beldurtzeko modukoak, ez da? Bai, ze, bueno, pasa den kurtsoan, 522 ikaslek jasan dituzte, ba, bueno, jazarpenak eskoletan. Eta hau, ba, kontuan hartuta, aurreko kursoan, 2022/23an, 218 kasu soilik zeuden. Hau da, ia erdia igo da, eta bueno. Eta, ba, bueno, 522 horietatikan 53, ba, epaitegietara iritsi dira, eta egia da soilik zati txiki bat iristen dela puntu honetara, eta orduan, ba, nik uste dut hor badagola zer pentsa ere, ezta? Bai, eta gainera zuk aipatu duzu, ez? 522 kasu baieztatu dituela hezkuntza sailak, eta hemen garrantzitsua dela baita ere baieztatu hitz hori, ze gehiago emango dira, hauek bai lortu dituztela, ba ez dakit frogak, testigantzak edo dena delakoa, baina beste asko egongo dira, ba bueno, baieztatu gabe geratu direnak hezkuntza sailen irizpideen arabera edo ez direla sekula hezkuntza sailera iritsi, beraz, Ba, badakigu, ba, genero indarkeriarekin gertatzen den bezala, datuak altuak izan arren, altuagoak izango direla benetan, ba, guztia kontuan hartuko bagenu. Bai. Ze datuak gorantza doazeneko. Bai, hori da. Gainera, ziberbullyinga hori kontuan hartu beharra dago, ze geroz eta, ba, bueno, azken urtetan goraka doa, nahiko, asko, hobeto esan da. Jazarpenen ia herena, ba, bueno, ba, sare sozialen bidez edo interneten bidez egiten da. Eta azken urteetan baita adimen artifizialak Epa. Berriz ere, ba, bueno, ba, gauza askotan lagundu du, baina, ba, bueno, ziberbullyingan ere, ba, lagundu du ze bideo manipulatuak, sortzea, sortzeko aukera ematen du, ba, batez ere gero sare sozialetan banatzeko, eta hau egia da, ba, bueno, beste, jazarpenerako teknika berri bat, dela. dela, ba, bueno, ikasleen artean. Hori egia da, eta gainera, hemen kontua da, ez dela soilik, ba, gelakideren baten argazki, bideo edo audio bat manipulatu dezakezuela, eta bideo faltsu bat egin kaltetzen duena. Horri gehitu behar zaio gaur egun, ba, mugikorrak eskura ditugunez eta smartphoneak ditugunez, bideo horiek eta horrelako edukiak askoz azkarrago zabaltzen zirela, ez? Garai batean norbaitek baldin bazuen zure argazki bat, zuri kalte egiteko erabili nahi zuena, ba, agian aurrez aurre erakutsi behar zion beste gelakide bati, eta beste gelakide horrek hurrengo egunean edo hurrengo astean erakutsiko zion beste bati, baina orain segundu gutxitan gela guztiak izan dezake argazki hori, eta hau bai, Unai Elordirekin hitz egiten dugunean adimen artifizialaren arriskuetaz, hau lehen lerroan jarri behar dugula, ze gure gaztetxoenak babestu behar ditugu, eta ba, une honetan tamalez ez daude oso babestuta. Beraz, hemendik mezutxo bat ikasleei eta mezutxo bat guraso eta hezitzaileei. Ikasleentzako badakizue zer egin behar duzuen, badakizue horrelako argazki bat iristen zaizuenean agian, ba, zure gelakide bati egin diote argazki bat biluzik dagoela, edo ez diote egin, baina manipulatu dute eta ba, hartu dute bere argazki bat eta orain biluzik agertzen da eta zuk barre egiteko erabili nahi duzu argazki hori. Bueno, iritsi bazaizu argazki hori, bat ezabatu, eta bi, ez bidali beste inorri, ze zuk atzera egiten balin baduzu katea moztu egiten da, eta garrantzitsua da oso katea moztea. Eta guraso eta irakasle edo hezitzaile balin bazara, mesedez egon adi, ez soilik ea zuen seme-alabak, jazartuak diren ala ez ikusteko, baizik eta ea zuen seme-alabak jazartzaileak diren ikusteko. Eta horrela iritsi gara irratsaioaren amaierara. Mai, Eneko, plazer bat izan da. Beti bezala plazer bat. Oso saio polita egin dugu, beraz, Bai. orain, badaukagu arrazoi nahikoa Unai Elordik ekarri dituen opilak dastatzeko. Hori da. Ospatzea tokatzen zaigu. Eta zuri entzule, besterik ez, bihar ere hemen izango gaituzula, goizeko 10 bueltan, Naiz irratian egunero bezala, kontu ugari izango ditugu bihar, Oihan Maritorena etorriko da, eta gauzatxo asko izango ditugu hizpide, beraz, etorri gurera, eseri lasai, guk kafea badaukagu, eta katilukada bat oparituko dizugu. Keep calm and bigarren kafea.